taldea bizkarrezurra iazkoa mantentzen dugu, baina bueno, aldaketatxo batzukin, ez? Dena den, ba, hori, helburu bezala albada iazkoa mantendu, eta hortik aurreako dena, ba, ongi etorri izangoa. Ondo gaude, bai, egia da, ba, bueno, ba, tela traineria bat dala bestea dala, ba, igual traineruko bloke lana urten ez dala izan oso landua, ez, komeri desenteuki ditugun egun taldea osatzeko, entrenatzaileak saio bat baino gehien behar izan du arraunen, patroieke bai, San Juango mutileke bai, lagundu digute alde hortatik, eta lan desenteuki dugu taldea osatzeko, ez, ba, genekin euda behida plantilla eukiko genula, baino lana dala eta ez dala, eta kanpoko jendea dala eta ez dala, ba, dexente kostatu zaigu neguko entrenamentu horiek aurre ateratzea, ez? Orduan, ba, bueno, bai, blokea bai, baino igual ez deulan du nahi bezain beste. Bai, nik uste bai, ez? Zine, respetui faltatu gabe inorri, baino Ibaika generazio aldaketa bat izan du, ba, jasko izan dituzte eta bueno, hasi dia berriz hasiratik lanen etxeko jendeakin, juveniakin eta hola, eta bai, nik uste, ba, bueno, Ibaikak hor goran utzi duen utxune hoi, ba, urten Oriok beteko dula, eta nik uste, bai, ez aurten bai burruka politia eukiko deula, bai, goi aldetik, bai, atzeti dato zen taldeen arten ere. Nei ondo iruditzen zait, ez, aurrea paso garrantzitsu bat iruditzen zait, azken finen, guk hain artenik San Juan bezala hitzein da, Euskotrenen sailkatzen ginen, eta gero Gipuzkoako ligan bai parte hartzen genuen, ez? Orduan, talde berdinak zeukan bi liga irabazteko aukera, eta azkenen ba, lanen nahi dian kanterakin eta lanen nahi dian taldei, eta talde berriri eta sortzen dian taldeek, ba, emateu, beraien lanak ez daukala fruituik edo, ez? Orduan, alde hortatik bere iztea biliga, eta momentun garaian garaiko indartxunak alde batetik lehiatzea, eta bestek, beste liga baten lehiatzea, ba, oso politia iruditza ditu, ez? Azkenen, ba, hori, ba, goian gaudena gure arten burruka bat iteko, eta berri dian taldek, sortzen nahi dian taldek, ba, beraieke bai beraien arten burruka hori izan dezaten, eta banderak irabaz ditzaten, ez, entrenatzen jarraitzeko eta gogotsu baritzeko, ez, azken finean, ba, bueno, bazekiten Euskotrenen ginean talde Gipuzkoako ligan parte hartzen genuen bakoitzen, beraien irabazteko aukera gutxi duko ziala. Orduan aurten burruka beraien gure aldetik euki eta beraien aldetik eukitza nahi oso positiboa iruditzen zait talde berri hauek indartzen jarraitzeko. Guk urtero esaten duena, pues, hasi ginean erik, ama, urtero pixkat gora kajutia, eta bueno, badirudia urten beste saltotxo bat emango deula, o ematen hasi gehala. Bai, gora behiratzia da azkenen gure helburua, ez da? Ba, azkenengo bi urtetan bai horregun geha podiumeko postutan, baina bandereta ez ginean iristen, da urten, bueno, emateu aukera bazkaula iristeko. Hori da helburua azkenen. Bai, egia esan, a ber, aurten egun da entrenatzeko arazoik ezte, entrenatzeko baino gehiago, uretateatzeko arazoik ezte beuki, ozein egunetan, bia traineruak, ba, osatze ginen uretateatzeko aina. Egia da, negun, pues, horrek plus hori eman digula, ez da? Ba, beste urtetan baino jende gehiago egon geha, eta laguntza hori izan dugula, eta geho, ba, dana behiratu dugu, udara aldea behira. Gure helburu lehenengo nagusia, ba, Euskotrenea sailkatzia da, aurten dakartza nobedade guztikin. Eta, bueno, ja behin hor sartuta, goraldea behiratzen hastia. Ba, bueno, itxuraz behintzat ala emateu, eta San Juan fuerte da. Osa, horre emateu, San Juan horre ongoa. Eta udara aguantatuko, ba, bai bateletan, trainerietan demostratu du, fuerte da, hola, trainerunde bai, eta dana irabaztea ateako, baina, bueno, guk behatekin hona idugu. Ni pertsonalki positibotzat hartzet, gehien bat gaina kontu neukita emakumezko narrauna 10 urte da, 11. denboraldi jaitea, eta hain denboa gutxein eman ditun pausok, ezta? Eman berreko pausua iruditze zait. Ba, guk betik hasi ginen bezala, hain goraldea apuntatzen egin bezala, ba, betik hasi ginen, eta guk bai botak genuen igual diferentzia hori, ezta? Goi guran daudenak, da beran daudenak, da urtengo hau ondo ateatze bada eta gonkortze baldima da, perfektua igual ez dala. Bueno, hobetzen jutia badakau da, aukera hori emango dura. Joe, bai, azkenen ametsua bezala, ez duela 10 urte ontzat traineru bat Tolosan izenen, eskauzitzaileelako klubai, bo, neskan arrauna bultzatzea,
baina gutxi irauntzun, ze azkenen ba, Tolosak baliabide gutxi auzka, eta gero ba, getarikin elkarlanen ibili zan. Eta azkenen ba, bai ez zut, ba, txikia zaren ikusten zenun ba, getaria Tolosa hortan, etorkizun baten arraunen taula, baina bueno, ire bukatu zan. Eta azkenen zabaldu zan Tolosako arrauna pues, kostako hainbat klubeta, gu barne mutu ginen, Hernania bere garaien, eta bueno, beti urtero kontxan, venga, Tolosakoa noiz bait, bai, Tolosakoa noiz bait, bai, eta lanen hor izkutun, azkenen ba, urten lortua. Ba, etorkizuneko trailiru bat izatea, ez azkenen arrobiko jendeak inai geha lanen, denak azte geha, azkenen urten media ez gehi izten ez da, 18 urte eta, baina, bueno, ez, azkenen etorkizunen gerra emangun trailiru baten, pues, lehenengo urratxako, azkenen base bat, ba, firme jartzea, ez? Bai, joe, azkenen batelak de baukaz, azkenen herrin bertan ite dara, arraun erreka, errin bertan dago eta beti gertu batzea jendea ez, orduan, pues ja, trainerua itxasua eta azkenen ez da garrik Tolosan traineru bat, 28 herrik parte hartuen proiektu bat da, azkenen Tolosaldeako bat, azkenen herri guztitan, ba, ilusioa piztua ez. Ba, egunero gure buru harritzea eta jendea harritzea ez, azkenen lan asko indeu, bai bateleta eta baita pues, trainerun baita negua gogorra junda, bueno, deretan talde guztetan bezala nik uste negu gogorra junda, eta bueno, pues, pauso txikik ematea eta hoi ez, etorkizunen pues esan amango traineru bat izateko, pues azkenen beratik hasi behar da, gora iristeko, eta hoxe, beratik hasi eta goraka. Aurrea pausa handi badala ez, hor bai lan asko indela, azkenen eskatalde bat elkartu zen, arrauna beste buelta bat eman martza iola, eta azkenen ba, berdintasun horren bila, pues nik uste pausa oso garrantzitsu badala, pues azkenen gure elkarte bat sortzea, eta azkenen estropak gehitzea ez.